Markel naiz, ernaiko militantea. Abenduaren 20an, espainolismoa eta balio erreakzionarioak edatzen ari diren kontestu honetan, Bilbon badagoela egituratuta sektore zabal bat, termino aurrerakoietan eta bertsaletasunean kokatzen dela aldarrikatuko dugu, eta balio erreakzionario zein espainolismoaren asimilazioari aurre egiteko independentzia bide gisa ikusten duena badagoela Bilbon aldarrikatuko dugu. Hemen egiten dugun analisi nagusia bada Bilbon nazio pultsoa lausatu egin dela, hau da, Euskal Herritar sentimendua nolabait atxeraka doala, eta hemen faktore desberdinek izan dezakete eragina. Adibidez, badaude faktore global batzuk, ikus dezakegu nola kapital internazionala gero eta presentzia handiagoa daukan Bilbon, nola Bilbo zerbitzu sektorera bideratutako hiri bat den, eta horrek azken finean identitateak ere lausotzen ditu, eta Euskal Herritar sentimendua ere zentzu horretan lausotuz doa. Kontestu horretan, espainolismoak eta reakzioak badaukate bide zabal bat eta errestasun handiagoak edatzeko eta zentzu komunean txertatzeko. Eta kontestu horretan eta batez ere hirigunean, non faktore globalek eragin handiagoa duten, premiazkoa eta urgentziazkoa ikusten dugu Euskal Herriaren izaera nazionala aldarrikatzea eta nazio pultsoa berrartzea indarko relazioan pausu bat aurrera emateko. Bere burua bertsaletzat duen eta bestelako gizarte eredu bat irudikatzen duen pertsona oro joan beharko litzateke. Lan filosofiaren aldetik, Bilbon antolatuta dauden sektore abertzale desberdinen arteko elkarlana edo eguntze lanean jarraitu beharko dugu, Bilboren izaera euskalduna edo euskal izaera dun Bilbo hori ordezkatuko duen frente zabal bat eraikitzeko nahiarekin.